Baztango Bilduren proposamen bat aurkeztu nahi datzugu. Baztanen, tokiko garapenaren ikuspegitik lana egin nahi dugu ondoko urtoketan, eta hori zer den azalduko dugu oraingoan. Tokiko garapena kontzeptu bat da, lanerako modu bat. Tokiko garapenarekin bertako jendeak, herritarrak aktibatzen gara prozesu konplikatu batean. Tokiko garapenak norabide bat behar du. Eta norabide hori guretzako herritarren ongizatea da. Herritarren ongizatea, justizia sozial eta iraunkortasun klabeetan. Horrek zer nahi duen guretako? Jendeek segurtasuna eta duintasuna izan behar dutela. Eta hori zer da? Jendei lana bermatu behar zaie da, eta zerbitzu publiko on batzuk ere bai. Hezkuntza, osasuna adibidez, eta errealizazio pertsonal eta kolektiborako bitartekoak ere bai. Hori izanik norabidea, aipatu dugu norabide horrek bi hanka dizu, bat eta bi. Lehendabiziko hanka sozioekonomikoa, bigarrena soziokulturala. Hanka sozioekonomikoan zer nahiko genuke? Baztanen gaur egun martxan diren aktibidade ekonomikoak harremanetan paratu, horiek antolatuz. Eta baztanen ze aktibidade ekonomiko dauden? Baserritarrek produzitzen dutena, hori nola transformatzen dugun, eraldatzen dugun, nola merkaturatzen eta saltzen dugun, turismoa horrekin nola harremantzen dugun, bertako gremioek hor ze parte hartzea duten, eraikuntzak ere bai, zerbitzu publikoetako langileek hor zer toki duten, xaharren zaintza, gazteena, eta baztanen gaur egun martxan diren aktibidade ekonomiko horiek. Horiek harremanean jarri nahi ditugu, eta harremanean paratuz, proiektu txiki haunitzi, proiektu txiki pile bat. Eta proiektu txipi horietaik, berandago bertz momentu batean, proiektu haundiak egiten hasi. Hori erraz bezala, hanka sozioekonomikoa. Soziokulturalean berriz, zer egin nahi dugu? Soziokulturalean, baztandar txipien trebatzean hazkuntzan parte hartu nahi dugu. Eskolaz kanpo, komunidade guzia implikatuz, baztandar guziak implikatuz. Gazteak, aurrak, balore berrietan trebatuz. Kultura demokratiko batean, parte hartzean, parekietasunean, eta herriari buruzko konpromisoan. Horiek izan emaitira, 15 urteren buruan, hanka guzi hau segituko dutenak. Hori da planteatzen duguna. Tokiko garapenean oinarrituriko lan egiteko modu bat. Norabide bat, helburu bat, herritarren ongizatea, justizia soziala eta iraunkortasuna. Hanka sozioekonomiko bat, esplikatu duguna, eta hanka soziokultural bat. Tipi-tapa, baztanen aitzinenak.